Y epalagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total Warhammer 3 honetara, eta gaurko honetan begiratuko dugu Ungrim eta Garagrim aita semeak Balkia garaitu ahal izango duten Korneren lehendaiziko pertsonai legendario edo kondairetakoa izena duena. Esan daiteke ahulenetarikoa dela eta hori nahiko potentea dela, eta gaurko honetan nahi frogatzerago Garagrim eta Ungrim Balkia garaitzeko gai izango diren, aleaz, beraz, aurrera goaz. Gainera, hirurak daukate handien kontrako bonifikazioak. Gauza da, Ungrimk eta Garagrimek armadura gutxi dutela. Eta beraz, ikusiko da nola funtzionatzen duen esperimentu hau. Beraz, zuzenean Balkia etorri beharko da gure bila. Resistentzi izan beharko da asko ez ere laburragoa gu gerturatzen baldin bagara. Warm order to the Karazhan Tour! Garagrim Iron Fist! I bear the spirit of battle! Kazoo! Aye! The Iron Fist speaks! Amagazki ateratzeko hemen ja borrokardian epikoagoa izateko. Argi dago bai asko izango dela.